Javier de Andrés Arabako aldun nagusiak eta Juan Antonio Zaratek batzar nagusietako presidenteak lore sorta utzi dute frankismoaren biktimak gogoratzen dituen oroitarriaren ondoan Gasteizen. Horixe izan da Arabako diputazioak biktimei eskainitako omenaldia. Un momento de recuerdo pues a aquellas personas que carecieron de libertad, pero que también con su esfuerzo pues contribuyeron a que se superaran aquellos momentos de dictadura. Guztira, 21 lagun hurbildu da ekitaldira eta horien artean, etzegoen biktimen ordezkaririk. Frankismoko biktimen euskal plataformak dioenez, Alderdi Popularrak ez du garbi jokatzen frankismoaren aurrean. Dei hau, maltzurkeri guztiakin eginda dagoela. Eta zergatik maltzurkeria, ba, biktimak ez dutelako bakarrik oroimena behar, justizia ere behar dute. Benetako omenaldia eskaintzeko esan dute, Argentinako Servini epaileak inputatutako 19 lagunen estradizioa onartzeko eskatu diote Alderdi Popularrari benetako justizia egin ahal izateko.